Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren 11. atalera. Bi egunen buruan helduko zaigu martxoaren 8, emazteen nazioarteko eguna. Horren harira, Euskal Herriaren geografia bat egitea proposatzen dizuegu, emazteen gaur egungo errealitatea irudikatzen duten zenbait lege, elementu, gertakari eta zenbaki aztertuz. Urtero martxoaren 8an emazteen nazioarteko eguna ospatzen da. Ospatu edo bojokatu. Hain zuzen ere, urteetan egun horren izendapena hainitz eztabaidatu da. Emazteen eguna, emazteen eskubideen eguna, aldaerak badira. Baina nondik heldu da egun hori. 1909an, Ameriketako Estatu Batuetan lehen aldiz sortu zelarik, otsailaren 28an izan zen, igandez, eta emazteen egun nazionala deitu zioten. Alderdi sozialistak sortu zuen. 1910an, Danimarkako hiriburu Kopenhagen, nazioarteko sozialisten bilkura egin zuten, eta emazteen eguna ezartzea erabaki. Emazteen eskubideen aldeko mugimendua omendu eta emazteen sufragio unibertsala lortzea galdegin nahi zuten. Kopenhagen hartutako erabakiaren ondotik, 1911ko martxoaren 19an, emazteen nazioarteko eguna lehen aldiz ospatu zuten Alemanian, Austrian, Danimarkan eta Suitzan. Milioi bat emazte eta gizon baino gehiago juntatu ziren elgajetaratzeetara. Azkenean, Bigarren Mundu Gerra amaituz geroztik dago martxoaren 8an trenkatua eguna munduko hainbat herrialdetan. 1977an ofizializatu zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Hitzeman bezala orain, Euskal Herrian emazteen errealitatea irudikatzen duten zenbait kontu aztertuko ditugu. Urte batekin hasiko gara. Joan den urtahilaren 17an, 50 urte bete ziren Ipar Euskal Herrian haurdunaldiaren borondatezko etena despenalizatu zutenetik. Veil legea deitu ohi zaio. Frantziako estatuan bozkatu zuten, eta beraz, denbora berean Ipar Euskal Herrian ere ezagri zen. Joan den urtean gainera, abortatzeko askatasuna Frantziako konstituzioan sartu zuten, baina hitzei kasu egin behar zaie. Askatasunak ez du eskubidea ezinbestean bermatzen. Adibidez, indarrean den gobernuak deliberatzen ahal du abortatzeko zentro bakarra ezartzea Frantzia osoan. Orduan, emazteek zentro horretara joateko askatasuna dukete, baina horien eskubidea ez da segurtatua. Baionako ospitalera goazen orain. Otsaileko behitxarra izan zen, sexu osasunerako zentroaren diruztatzea ez dela segurtatua etorkizunera begira. Zentroak prebentzioaz gain ajera egiten die larrialdian diren emazteei. Hain zuzen ere, abortatzeko eskubidea baldintza honetan betetzeko gunea da, adibidez. Eta indarkeria sexista jasanduten emazteak ere laguntzen ditu. Gaur egun, lan hori eramateko, 176.000 euroko diru laguntza ematen dio Pirinio Atlantikoetako departamentuko kontseiluak. Bertako emaginek salatu dute oinarrizko eskubidea kalte eginen litzaiekeela laguntza behituko ez balute. Hor ere, askatasunaren eta eskubidearen arteko ñabardura ikusten da. Beste ikuspegi batetik, gauza edegik ere plantatu zen 2024an. Urruñan, Lapurdin, Ipar Euskal Herriko emazteen lehen etxea plantatu zuten iazko udazkenean. Azpimarratu behar da, Iruñeko eta Gasteizko emazteen etxeek 5 urte bete dituztela urten. Ego Euskal Herrira begiratzen diogula orain, beste baliabide bat dira sexu ajeta integralerako zentroak. Izan ere, hegoaldeko 4 hiriburuetan ezagri dira. Krisi zentro deiturikoak eratzen ari dira, Espainiako legediaren markoan, Istanbulgo hitzarmenari jarraikiz eta soilik baietz da baietz legeak behartuta. EAN nahiko kritikatuak izan dira, zentroak sortu eta horiek kudeatzeko protokolo bateraturik etzelako. Nafarroari dagokionez, Iruñeko zentroa hobekidoa eta ajera nahiko ona izaten ari da. Azkenean, argi geratzen da oraino biziki desorekatua dela botere publikoetatik edo egitarrek militantziatik egiten duten lana.
Zenbakiei begiratzen badiegu orain, beti bezala, biziki zaila da egiazko datuen jakitea, izugarriko tartea izaten baita salatzen diren erasoen eta isilik egoten direnen artean. Segur dena, da emazteen aurkako indarkeria errealitate latza dela orainokoan ere, Euskal Herrian bezala munduan gaindi. Detaileetan sartu gabe, baina, honako hau zehaztu dezakegu. 2003-tik, gizonek 127 emazte hil dituzte Euskal Herrian, Behiako kondaketen arabera. Eta, ondoko kasuak gogora ekarri ditzakegu beste hainitzen artean. 2024ko maiatzean, 33 urteko emazte bat hilda aurkitu zuten Donibane Lohizuneko Paris hotelean. 15 egun lehenago, emaztea hartatu behar izan zuten Ziburuko hotel bateko 5. solairutik erori zelako. Emaztea ospitaletik desagertu eta handik 2 egunera atzeman zuten gorpua. Lor Zakelo, 23 urteko emaztea ekainan desagertu zen urruñan eta desagerturik jarraitzen du. Haren senaja atxilotu eta behin-behinean preso sartu zuten. Baionako prokuradoreak uste du senajak hil zuela eta ura bizirik atzemateko aukerak urriak direla. Iazko azken hilketa Pasaian gertatu zen. 53 urteko gizon batek bikotekide ohia hil zuen suzko arma batekin. 2025ko urtahilaren 3an, 63 urteko gizon batek 84 urteko ama hil zuen Barakaldoko etxebizitza batean. 2. aldia zen urtean, seme batek adineko ama hiltzen zuena. Itaiak eta Euskal Herriko mugimendu feministak ideia erreakzionarioen eta fasismoaren gorakada salatu dute, bai kaleetan, bai sare sozialetan. Itaiak nabarmendu du emazte langileek bereziki gogor pairatzen dutela egoera hori. Azken urteetan, instituzioek goraipatzen duten berdintasun faltsua ere salatu dute. Euskal Herri osoan zehar, hainbat ekimen antolatu dituzte eta martxoaren 8an manifestatzera deitu dute, Baionan eta Donibane Garazin, baita Hego Euskal Herriko 4 lujaldeetako hiriguneetan ere. Euskal Herriko mugimendu feministak ohartarazi du ezkerreko zenbait sektoretan feminismoarekiko kontrakotasuna ugaritu dela. Martxoaren 8an karrikak hartzera deitu du, emazteek, transek eta bolierek jasaten duten zapalkuntza salatzeko. Manifestazio nagusiak Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean eginen dituzte. Hau izan da dena gaurko, mil esker Urrubia podcasta ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela, helduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko. Anartean ongi izan eta laster arte.